Kaixo, Ari! Kaixo, Eugeni. Zelan gabiz? Ondo, oso ondo. Jo, kaixo benetan etortziaren. Bueno, plazer handi bat eta eskerrik asko zuri, ona inbitatziarren, hemendikan famatu asko pasatzen dira eta eskertzen da, interesa. Aritzek ezagutzen dira. Mhm. Nola nire kanala jarraitzen dut. Hori da, ikusten dut bideo batzuk eta oso politxa. Aritz, pilotari izan dugu ez? Hori da, Sogaluzkoa plazentzia dela xarmaz. Eta zerretatu zen 2002ko uztailaren behatzean. Bueno, 2002an, tenían umetatik aneonekan amets bat edo bete zen, ezta, profesional mailara pasan itzan. Eta, oso momentu politxa, intensua eta aldaketa asko, badakizu kirol baten aste zaranean hasieran jolastu ditzen dozu, ezta, lagunekin, ateratzeketan, barrutan, eta poliki, mailaz gora itzen dozu neurrixan, ametsak pizten dira, eta zenian profesionaletara pasatzeko aukera beukine ban, eta, oso bide politxa zabaldu, ezta, gero, zailtasunak agertzen dira, profesional maila ez da bape erreza, maila eman behar da, eta, lesiñoak, eta posak, tristurak, barriak, negarrak, danetikan, baina, oso garai politxa izan zen 2002an zabaldu zana. Baina da, astelena pilota lekuan, Bai, hori da, pelotako katedrala, esaten dana, oso frontoi elegantia eta herritikan bertan, 5 kilometrotara, eta oso leku politxa berezizan. Zergatik pilota? Ni pelotara kasualidades, heldu nintzen. Oso mutiko mobiduan nintzen, beti gora eta bera, zuaitzan gora bera, korrika, biziletan, eta pelota ikastolan antolatu zen txapelketa bat, bertako txapelketa, eta ni apuntau nintzen jakin bare zer zan. Kirola salabanek izan, baina egiten zer zan. Eta ala zen nintzen, ondoren herriko pelota eskolan apuntau nintzen, eta inok bultzatu bare, edo inundikan etorri bare, berez agertu nintzen pelota munduan. Zer hemen dizu pilotak? Lehen izan duten bezala, bai posak, eta bai tristurak, eta zailtasunak, momentu honak, atzenian ere bizitzan ardatza izan da urte askotan, ez? Umetan jolas bezala, egunero jokatzen genduan, jolasten genduan, gero entrenamentuak, ikasten, eta buru belarri horretan, ezta? Entrenatzen, pentsatzen, partioak ikusten, takuak zela moldatu ikasten, izan zen bizitzako ardatza urte askotan, bertatikan bizitzera arte, eta eman nik uste dut askotan, ilusinua, gogua entrenatzeko, eta motor hori, ez? Bizitzan biaduna askotan, zerbaitzetan egotia enfokauta, eta pelotan enetako izan da oso garrantzitsua. Baina pelota kirol bat izateaz apagute kulturaren parte ere badela esan dezakegu, ez? Bai, hori da, Euskal Herriko ikur bada, ezta, pelota. Eta, zera zuetzako frontoi bat? Frontoi bat jolasteko lekua izan da, eta laneko lekua izan da, bai, ezta, zenian pelota jokatzen den lekua izan da, eta milaka ordu pasaditzu den lekua, eta oso leku berezizia. Eta pilota bat zera zuetzen? Frontoian berdina, erremintxa bat, eta gure aktibidadea desarrollatzeko, eta atzenian garapen baten barruan bai, ezta? Umetan hartzen duzu pelota goxo-goxo bat, txikitxo bat eta harina minik ematen ez da bena, eta poliki-poliki gero eta pelota gogorrauak eta azkarrauak, eta hor evoluzio handi bat dago, ez? Peloten barruan. Anekdota bezala, politxa zen, esan duten ez da, umetan pelota bilunak izaten dira, eta bote goxua edo lentu eitzen dabe, eta, kadete juvenil, gero eta azkarrauak dira pelota, gero eta gogorrauak,
Eta politxa anekdoteukin eban, Aitor Elkorokin, ni debutau berritan zan gaura, eta bera, lehen mailako izar bat zan, ezta? Eta Ibarren entrenatzen genden, eta akordatzen naiz, hasieran afizionoetan jokatzen duzun pelotak izaten dira pixkat gaztauta edo ja bote lentu hau badakenak. Eta profesionaletan askarrauak dira. Orduan, entrenamentu hartan, jokin itxan itzeugan, entrenadore bezala, eta pelota bajarriko eskun, niretako oso fuertia esan. Entrenatzen hasi ginean, peloteatzen, ni jarri ezin da pelotara, beti gainera etortze jatan, eta ja poliki-poliki, lurrakin kontaktuan eta pelotak astatzen juten da bere larroa zala, eta gero talentu hau abotia, eta gero eta hobeto kolokatzen hasi nintzen, hasi nintzen ja disfrutatzen. Eta momentu hartan esan dutxan Elkoro, jokin, eta ara beste pelota bat hau ja patata badata. Eta hor konturatu nintzen ze alde zegoen bixon arteko maian, ezta? Niretako larrek izan pelota eta orduantxe moldatzen, berandako ja lento egizia zen. Eta gero urte batzuk gero niri gertatu jatan berdintxua. Ezta nila veterano edo urte batzuk eta maila bat hartuta eta beste mutiko gazte batzukin entrenatuta. Eta pelota bizi batekin edo ni errez ibiltzen nitzana, erak ezia moldatzen, ezin moldatu, eta lentu bana izate zeben, ezta? Eta niretako lentua zen, aspergarrixea, minik esan itzen bez, eta, pixkat pelotak asko baldintatzen dau partidua eta pelotako mundua. Zelan bizitu jokalari batek partida bat publikoaren presentziarekin? Atzenean, garbi dau, bai kamarak, bai publikoa bertan dau, eta motivazio handi bada, ezta? Frontoi bat beteta egotia edo utxi egotia, ez da berdina. Askoz gehiago motibatzen zara, frontoia beteta dagoenean. Baina bestalde ni nire lanian mugatu naiz kontrakantxako marratikan barrura, ezta? Hortikan gero animoak eta heltze jatzuz, jakina, baina, zure egin beharra kontrakantxako marrati barrura dau, frontoian dau, eta ni hor zentrau naiz egisa esan. Eta kamarak esan dituzulak dago, enaiz jabi inoiz pentsetan, baina kamarak ikusten oso ez, edo... Bai, ikusten dira. Bai, normalian aurrekaldian frontizan eskumatara kontrakatxan bi egoten zian, atzekaldian bat edo bi, beste bat libre, publikoara enfokau, guri enfokau, bertan dare, bai, ikusten dira. Eta hauek, zeta zabiz on? Osteopatia ikasketak nitzuan, Osteopatia? eta osteopatiako konsulta badakan, nire herrizan bertan zora luzen, eta, gustora, beste lan etapa batian, eta gustora. Pozik zau? Bai, oso pozik. Eta hemen gustatzen zakiko galderak badakizu nahiko agagoak eta esperimentalak. Eta zelotu egingo zenuke baldin badago osteopatia eta pilotaren artean. Nik osteopatia azkenean ezagutenean pelotari bezala. Bai? Pelotari bezala, beti zare masajista baten, fisio baten, osteopata baten konsultan, bateko lesio batetikan errekuperatzeko, besteko lesioak prebenitzeko, edo muskulatura relajau eta txispa edo muskuluak rekuperatzeko, eta nik horrez ezagutu neban. Eta ondoren hasi nintzen pelotari garaian, hasi nintzen ikasten, jakiten, pelota mundu ez dela betiko, eta etorkizun baten, nahiko neban lana sala ikusita, ezta? Eta, niretako lotura zuzena da. Nola balogatuko zenuke pelotan egin duzun ibilbidea? Momentu on askokin eta txar batzukin, ez? Niretako izan zen oso garai politxa disfrutatzekoa eta baina zailtasun askoko bai, batez be lezinuak gaitxikan. Bai eskuko lezinuak, aldakako lezinuak, eta bai, nik uste nire pelotari karrera profesionaletan, nahi dut esan, 3 zatitan edo hola, ez, banatu lehikela, lehengo urtiak, lehengo 3-4 urte edo ala izan zian eskuko eraso ondixekin, jarraipenikan euki ezin da, maila honik eman ezin da,
eta hartu txarrasko, eta bai, bueno. Putada asko. Bai, faena da. Kirolarian okerrena lezinoa dia, atzenian. Lezinorik bare, atzenian, entrenatzen dozu aste barruan, aste buruan jokatu, eta hobetzen zoiaz, ezta? Baina lezinoekin progresio hori guztiz mozten da. Eta ezin dozu hobetu, eta ezin dozu entreno aste barruan, aste buruan ezin dozu jokatu, eta oran lehenengo lau bat urte edo txarrak gogorrak izan zian, gero eukin itxuan 6 bat urte edo oso onak, lezinoek errespetau ninduen, nik behikasi neban eskuak zaintzen, eta prebentzio lan hori itzen, eta 6 urte horretan asko disfrutau neban, maila hona eman eban, eta urte honenak horrek izan zian pelotari profesional moduan. Eta gero, bazkenengo bixak edo hola, baina aldakako lesioakin, eta kirofanetikan pasau beharra, eta tema horrek. Orduan hori ez, hasiera gogorra, erdikua oso bolitxa, eta bukaera gogorra berriz, bueno, bizitzako legia da ez, momentu honak, txarrak dare, eta pelotari baten bizitzan, bizitzan gertatzen dira 1000 gauza, oso demora gutxian gertatzen dira, ez da, oso intensu izaten da. Bueno, Aliz, mila esko, etortzea gotuko benetan. Oso ondo, zuri, eskerrik asko. Bilaliko diago, oso bat guga ikusia, Jakina. Imagine. Bueno, patxo bat. Agur. Agur.